Durango ambulatoretik dituzten, kunitzen Durangora, ez da nahiko zuzeiko zu hemen igez bildu notzen ja galtakan eraz, oso jakin gara zetan zari zen. Bai. Alako baten, proba baten, eta azte betera mediku ditu zago iken. Ez da, grabatzen da. Adiós. A ver, vale, hasiko gara. A ver, 2025ko uztailaren 3an, arratsaldeko 6etan, ezoiko osoko bilkura ospatzen dugu, hurrengo gai zerrendarekin, lehenengo puntu lez eta bakarra, Berrizko udaleko plantilla organikoaren eta lanpostuen zerrendaren aldaketa behin betikoa onartzea. Bueno, batzordean komentatu gendun, bi alegazio izan direla, postu berekoak, berdinak dire alegazioak, eta bertan komentatu gendun, ez da, alegazioak pixkat planteatzen dire bere momentuan balorazioa egiterako orduan, balorazio komitetik pasatu behar ziren faktoreak baloratu ziran, eta hor desadostasun bat azaldu zuten, alegazio horiek komiteari egin zizkioten, fase horretan ja erantzun da gelditu ziran, eta berez egiten den planteamentua ez dagokio fase honi. Orduan logikoki, juridikoki, ezin daitezke onartu. Hori da pixkat azalpena, irakurri badozue garainek egin daben txostena, hori da azaltzen dana. Orduan, bertan batzordean diktaminatu gendun, eta dakargu zera, behin betikoz onartzera plantilla organikoa eta RPT berria. Komentatu gendun ere, azkenean gainontzeko langileak zain dagozala, eta horregatik pixkate urgentzia ematen genion honi, bai diktaminatzeari batzorden eta gero bilkurara ekartzeari, berez gero hau behin betiko onartzen denean, karriko ditulako soldata aldaketa nahikotxo. Eta hori guztia kudeatu egin behar da, ez da erraza izango, denboratxo bat beharko da, aldaketa guzti horiek gero segurantza sozialean egokitu behar dire, eta labur bilduta hori litzateke itzultzailea ez datorri, orduan, pixkate labur bilduta azalduko dut. Decía Carmen que ya pasamos por comisión las dos alegaciones que ha habido en esta fase de aprobación de la plantilla orgánica y la RPT, pero las dos alegaciones que son del mismo puesto de trabajo son idénticas y hacen referencia a una fase previa. O sea, son alegaciones que ya se hicieron en una fase previa en la propia valoración y en la que el comité de valoración, lógicamente, pues ya respondió a esas alegaciones y, por lo tanto, procedimentalmente, pues no corresponde a esta fase el que se incorporen o se puedan aceptar a ese nivel, ¿vale? Orduan, pues que la propuesta es desestimatoria y pues ya se dictaminó en comisión y aquí pues lo traeríamos a aprobación definitiva de la plantilla orgánica y la RPT. Es decir, eso, que la urgencia era debida a que el resto de compañeros trabajadores y trabajadoras pues están esperando un poquito a que se apruebe la nueva RPT para que se vayan a actualizar aquellos puestos que se vayan a actualizar económicamente. Vale, hori da labur bilduta azalpena. Ez dakizu zer lan komentatzeko kozuen edo... Bai, ez gure zera bakarri izan jakiti, gutxi gora bera zein batzordetik ona, zein izendan zera, baina, ja, azaldu dozu, jakin badakigu hori, horrez haitetuzu moduen langile asko badozela horren zain, eta gu eskara trabi izango, abstenidu ingo gara, baina gure argudizu kasu horretan abstentzio hori justifikazio da, aurreko apirileko bilkuran esan gendulez, eta askotan esan izan dugulez, nahiko geunkelako, prozesu guztizitan zikera parte hartu hasiera batetik egon, eta ia etorkizunien hori lortzen dugun, baina ez printzipioz desadostasun handiri deko guleko. Bozkatzera ingo dugu, procederemos a la votación.
ez onartzearen aldeko bozkak eta plantilla organikoa eta RPTA onartzearen aldeko bozkak. Bai, dire bi gauza, alde batetik alegazioak ez onartzea, eta bestetik, behin betikoz, plantilla organikoa eta RPTA onartzea. Esta. Sí. Vale, abstentzioak. Vale. Oso ondo. Bueno, laburrak gero gelditzen zaizkigu hiru batzorde, datorren astean Hiritargo, antolakuntza barikuan, eta hurrengo astean Lurralde, da hor bukatuko genduke. Bestelako urgentzizko gairen bat edo gongo balitz, gongo gineke harremanetan. Bere arloetatik ez dozko lan helarazi bestelako gai esoikorik, eta... Vale, oso ondo.